Instagramen edo TikToken scrolleatzeko ohitura baduzu, seguruenik ikusiko zenuen noizbait gure gaurko gonbidatuaren bideoren bat. Euskal Herriko txokoei buruzko bitzikeriak, modari lotutako edukiak eta bere eguneroko bizitzaren pasadizoak partekatu ohi ditu milaka jarraitzailerekin. Pantailaren bestaldean dagoen okondoarra gehiago ezagutzeko aukera eman digu. Bere sustraiez, bizi esperientziez eta etorkizuneko proiektuez mintzatu zaigu. Hurrengo geltokian, Naikari Nuñez. Kaixo, ongi etorriak hurrengo geltokiaren, saio berri honetara. Gaurkoan Naikari Nuñez Okondoarra gonbidatu dugu. Behar bada, zuetako askok ez duzu ezagutuko, beste batzuek bai, baina horretarako, onartu gure gonbidapena eta guk eskertzen diogu, eskerrik asko Naikari etortzeagatik eta hori tartetzo gurekin egoteagatik. Eta behar bada hortik hasiko gara, hasieratik igual, zu okondokoa zara, komunikazioaren arloan gehien bat egiten duzu lan edo ibiltzen zara, baina hori, ezagutzen ez zaituen norbaitentzat, nola aurkeztuko zenuke zure burua? Ni Naikari naiz, pertsona normal bat, baina kreatibitate handia daukat. Orduan, pixka bat erantzun bat emateko kreatibitate oneri, bideoak egiten ditut askotan. Egia da, nire ikasketak ere komunikabide arlora bideratu egin ditut, marketing digitala daukat, ere komunikazioa, baina nire fuertea edo, nire indarra bideoak egiten. Hori da, ez? Eta sare sozialetan gehien bat ibiltzen zara, eduki sortzailea zara, ez influencerra, ez? Gero nahi bauzu hitzen gu horretan, bai. Baina, pixka bat nola hasi zinen mundu honetan? Nik uste txikitatik hasi nintzen. Txikitan nire aita bazeukan nolan Sony handi bat, ez, kamera, da kamera horrekin udan eta oporra grabatzen nituen, gero ere hasi zen Metroflog eta Fotolog, ez dakit, zuko zabazteaz, Baina, entzun ditut bai. Bai, asteburuetan argazkiak ateratzen nituen, da gero blog hontan, pizka bat laburpena idazten nuen, da hola hasi nintzen, eta holan jarraitu dut. Bai, da pizka bat, ez, horren garapena da gaur egun sare sozialetan edo egiten dena, ez, pizka bat, zure bizitza, edo interesatzen zaizun hori kontatu. Baina, esaten genuen hori, ez, eduki sortzaile edo sortzaile digitalaren eta influencer hitzaren arteko ezberdintasuna. Zergatik hori edo, A ber, niri influencer izena ez zait gustatzen, baina eske zer da influencer bat? Eske ez dakit ondo definitzea. Orduan ezin dut nire burua bertan zailkatu edo sartu, zeren eske ez dakit zer den. Ni badakit, nik gauzak sortzen ditudala, eta bideoak eraikitzen eta sortzen ditut, ez? Baina gauza asko sortzen ditut, adibidez, pasaden astean egona sortzen, emakumeen aldeko kanpaina bat egin dut. Edo, ere idazten dut, gidoi bat idatzi dut, baina egunero bideo bat, adibidez, sortzen dut. Ze hori, pixka bat zure ibilbide profesionala edo ez da bakarri mugatzen sare sozialetara, baina mundu honetan gauza gehiago egiten dituzu eta egin dituzu ere, irakurri dut filmaketetan eta sinema munduan ere bai ibili zarela, ez? Edo Eras una vez Euskadi pelikulan eta uste dut... Bai, hori da, nire azkenengo pelikula, nik uste, Las Pelotariz izan zen, koprodukzio bat Mexiko da Euskal Herrian arteko harremana. Hori pizka bat isladatzen, ez? Eta, bai, nik trajektoria handia daukat. Osea, magisteritza ikasi nuen, baina ez nuen gustoko. Ni beti publizitatea edo ikusentzunezko mundu hau gustatzen zitzaidan. Orduan, kamera ikasi nuen Deuston. Gero, bai, zinema arloan lan egin nuen.
Eta orduan gehiago espezializatu nahi izan nuen ere burua. Orduan, komunikazioa eta masteren marketing digital egin nuen. Eta pixka bat horrek nora eraman zaitu edo ze proiektutan ibili zara? Zakitzer kontatu aldu. Ba, proiektu oso desberdinetan nago, orain. Osea, adibidez, bideoak, nik uste nire bideoak bi arloetan edo sailkatu ahal ditzakegula, ez? Alde batetik Euskal Herria azaltzen dut, zakit, herri bitxiak, edo Euskal Herriko txokoak, bitxikeriak, edo istorioak, eta gero beste aldetik niri gertatzen niri gertatutako bizipen horien ondorioz bideoak egiten ditut eta pixka bat gizarteari hausnarketa bateri bultzatzen diot, ez? Bai, ze adibidez, justo hori da, ez? Pixka bat bi esaten zenuena, ez? Zure edukia definituko zenuke barrela bi arlo nagusi horietan, agian azken hori esaten ari zinena, gehien bat azken aldian, ez? Igual hasieratik ez zenuen hainbeste partekatzen zure bizitza pertsonala, edo bai, ez dakit... Bai, betidanik, bai. Bai. Eta, bueno, azken aldian... Baina azken aldian arrakasta izan. Arrakasta, ez? Eta morboagatik. Bai, pixka bat horrela, hasi da, viralizatzen gehiago, edo zure bideo batzuk kontatzen dituzunak, ba, bueno, ni hori, 3 datozkit horrela burura son handia izan dutenak gero, bat dela, bueno, zure bikotearekin, Zamudia birekin, hor dagoela, ikusten, bizi izan zenuten, ez, esperientzia bate Ledesmakaleko taberna batean, Bilbon, esperientzia rasista bat, hori bat, pixka bat, ez, viralizatu zena, gero, bueno, hau ezakit, gehiagi viralizatuen ala ez, baina bai zure pixka bat zure jatorriaren inguruan hitz egiten duzun bideo bat azken aldian publikatu duzuna pixka bat zure aitaren denda ezagutzen eta, osea, erakusten, parkatu. Eta gero azkena Alondegiko parkinean Bilbon ere gertatu zitzaizun esperientzia desatzegin bat. Claro, ez dakit zuk, bueno, hoiek nahi bauzu pixkat azaldu edo zer ikusi zituen jendearentzat ze bideo diren edo zer kontatzen duzun bertan. Bai. Samburekin gertatu zitzaizun hori edo... Ba, justo, bueno, bat nire jatorriaren pixka bat historia da. Nik nire ama da nire aita Laudion lan egiten dute, da autonomak dira. Ama lora denda bat dauka, amen, saroi lora denda, da aita ba, denda bat dauka, arropa denda. Eta, bueno, pixka bat hori nire jatorriak erakusten ditut ere nik oso harro nagolako. Osa, azken finean, pertsona guztiak ez gara ezer gure jatorririk gabe, barkatu. Baina besteak oso egoera deserosoak edo ez dakit. Lehenengoa nire bikotearekin nengoen eta bueno, jarrera arrazista bat izan genuen, da nik bideo bat egin nuen, pizka bat hausnarketa bat egiteko edo pertsonak bere baitan pentsatzeko zelako gizartea dugun, ez? Claro, nire buruan, osea, hausnarketa hau egiteko edo bultzatzeko egitera nire burua jartzen dut hor erdian. Da hori gogorra da. Osea, azken finean zama asko eramaten dut zen reakzioak, komentarioak, da bar. Adibidez, bideo horretan zen nolako erantzuna izan zuen jendearen partetik edo komentarioak, nik justo ez ditut begiratu, baina... Denetarik, baina egia da, gehienak onak dira. Bueno, behintzat hori postekoa... Bai, baina, bueno, gero beti daude lau edo bost pertsona, ba denetarik esate dutela, baina, bueno, pizka bat hausnarketa bat egiteko egin nuen. Da gero, beste deseroso den jarrera bat ere salatu nuen, pizka bat beste hausnarketa bat egiteko, ez? Zeren nire ustez gaur egungo gizartea ez dago oso ondo, edo ez gaude oso ondo, osea,
psikologikoki nik uste arazo gehiegi daukagula. Bai, ze hor kontatzen zenuen pixka bat laburpena egiteko, nola zu hori Bilboko parkin batean sartu Bai. zinen, ateratzerakoan ordaindu zenuen, baina arazoren bat egon zen, matrikularekin edo beste kotxe baten tiketa, Makinako arazo bat bai, izan zen. ordaindu zenuen beste kotxe baten tiketa, eta horregatik ezin zinen gero atera, ez? Baina gero, pixkat bertako langilearekin izandako, ez? Tratu hori, ezen izan, hori, pertsona batek Bai, pasan bueno, a behar ber, azken finean langilea frustrauta zegoen. zuk hori bideoan Nik esaten duzu, ez? ulertzen Nik dut, ulertzen dut, karo, agian baina, bere lan egoera ez dela ona, baina, bai, sintoma bat da hori ere esaten duzunarena, ez? Nola gizartean, horrelako, egoerak bizitza tokatzen zaigun, hainbat arrazoirengatik. Eta egia da, agian guztiok bizitzen ditugula, ez? Noizean behin horrelako egoerak, baina zuk egiten duzuna da, hori erakutsi jendea, hori ez, jendeak hausnartzeko, eta zuk, aipatzen zenuen, sama dela gero zuretzako, bai, kostatzen zaizu adibidez, ez? Horrela, justu azken horretan, ere bai, zu agertzen zara nahiko, zure sentimenduak adierazten, eta batzutan, vulnerable edo ere bai, ez da agian eduki sortzaile gehienek egiten dutena. Normalean ere, agian igual geroz eta gehiago, ez? Baina ohituta gaude ikustera sare sozialetan, gure bizitzan gertatzen zaizkigun gauza onak, bakarrik, ez beste gauza desatseginagoak ere. bai, horregatik ere, esaten dut nik eduki sortzailea naizela, ez influencer. Ez dakit, influencer guztiak hau egiten badituzte, edo dute, baina nik gauza onak eta gauza txarrak erakusten ditut, ez? Eske, azken finean, mundua holakoa da. Da pertsona bakoitza gauza onak, edo bizipen onak, eta bizipen txarrak Bai. ditu. Orduan nik naturalki hori erakusten dut. Baina ere erakusten dut, azken finean guztiok beste leku batera begiratzen badugu, zer? Ez dugu ezer konpontzen. Orduan nik, zorionez edo zoritzarrez, altabot bat daukat, eta hori erabiltzen dut pizka bat, hori, guztiok hausnartzeko. Oso ondo. Bai, hori oso esaten genuen, ez? Ekarri dizue bai polemikaren bat edo beste, kasu honetan, hiek izan aldira, jaso aldituzun komentarioak, baina gero, zuri ere molestatu dizkizun gauzak, ez? Adibidez, hori egin zenuen, zure edukiaren beste parte bat da gehiago, divulgatiboa, edo esaten zenuen, ez? Euskal Herriko lekuak erakustea, eta Guaineseko horrela jauregi, ez? Abandonatu bat erakutsi zenuen, eta gero, salatu zenuen, edo, jakinarazi zenuen, komunikabide batek informazio hori bera, eta zure bideoaren, ez, bertan kontatzen zenuena, hartu zuela, eta zurekin kontrastatu gabe, eta krediturik eman gabe, eta inolako aipamenik eman gabe, eta zure uste ze arrisku izan dezake, sare sozialen eta eduki sortzaileen egiten duten lanaren, eta komunikabideen arteko harreman horrek ze arrisku izan dezake. Harreman ondo, edo harreman ona badago, ez dago arriskurik. Beste gauza bat da, errespetu falta bat egotea. Baina normalean, kazetariak eta eduki sortzaileen harremana ona bada, dena ondo egongo legoke, ez? Baina, eta gainera, eske pertsonak gara, da animali soziala gara, ez? Orduan, danen lana edo danen laguntza behar dugu. Bizitzeko, baina gure arloan bezala, ere ez dakit, jatetxe batean. Herriko jendea jatetxeak behar ditu, baina jatetxeak ere herriko jendea behar du, ez? Gure artean nik uste berdina. Baina bai, nik uste errespetu falta edo egongo legoke, ez? Zure lanarekiko, ez? Agian batzutan hori ere bada topiko handi bat, egia da, sare sozialen eta eduki sortzaileen mundua asko handitu dela eta pisu handia duela, azken, ez? Denbora gutxian hartu duela garrantzia hori, eta jende askorentzat agian badago, ez? Kreentzia hori edo ez dela lan bat, edo bideoak egitea ez duela lanik ematen, ez dela... Beitu, adibide bat jarriko dut. Nik askotan, gehienetan, bideo bat egiteko, ikertu egin behar dut.
osea, ikertu edo udaletxera joan barnaz, ba, ora, historikoki zer gertatu den ikusteko, edo ba, historia dakien norbaitekin elkarrizketatu egin behar naz, baina batzuetan ere hemerotekara joan behar naiz, ez? Bai. Kazetariaren lanak ikusteko, irakurtzeko, orduan, nik kazetaria behar ditut? Bai. Orduan, bakarrik errespetua behar da, ba, holan, ez dakit, ikastolan egiten dugun moduan iturria hor bibliografian jartzen dugun bezala, ba, guk ere gure lanan, nik uste, jarri behar dugula, ez? Eta dena eta ondo egoten bada edo harremana hori pizka bat zaintze badugu, azken finean biontzako edo parte biontzako ona da, adibidez, nik gaur, ez? Gustora nago, orduan, nik be elkarrizketa hau nire sare sozialetan igoko dut. Bai. Orduan, hori ere, zuentzako ona izango da, eta aldrebez, hori da. hemen ateratzean nirentzako ere, ba, ona da. Bai, hori da, zu agian beste publiko batzuetara heltzeko, eta gu ere bai, ba, azkenean, bada, kontu bat jarraitzaile nahikotzo duena, eta beste publiko bat ere bai duena, eta behar bada, ba, bueno, ba, ikustaldiak, eta bar, eta bai, azkenean da, no, bakoitza bestearen lana errespetatzea, eta ulertzea, ba, hori, ba, baduela be bai, atzetik esfortzu bat, eta bueno, eta denbora, lana eta denbora errespetatzea, zu horre egin duzun denbora inbertzio hori ere bai, ba, zaintzea eta errespetatzea. Bai. Bueno, ez dakit, hasieran esan duzu bai, edo, bueno, elkarrizketan zehar, pizka bat zure jatorrien inguruan hitz egin duzu, zure guraso, bueno, zure amak daukalora denda bat, eta zure aitak arropa denda bat Laudion, okondoko azara, herri txiki batekoa. Agian ez da, influencer edo eduki sortzaileen perfilik ohikoena, naiz eta gaur egun, ba, bueno, pizka bat ere bai, demokratizatzen ari da hori, ez, eta ez da beharrezkoa izatea, bai, behar bada, zakit pertsona bat, familia hon batekoa horrela ja famatua dena edo komunikazioaren munduan dabilena, eta jende gehiago ari da heltzen ere bai, ba, leku hauetara, baina adibidez, okondokoa izatearena, ze muga dauka zuretzat arlo honetan, eta edo aldi berean ere bai, ze gauza on ematen dizu. Ba, niretzako klabea izan da, okondon jaio izatea halako kreatibitatea izateko, ez? Azken finean, herri txiki batean, ba, nire garaian, ez genuen digitalizazio, ez dakit, mundu askorik edo kalean egoten ginen, azkenean imaginazioa edo sormena gehiago garatzen genuen, gero ere ba, bakarrik denbora asko pasatzen genuen, orduan hori umeentzako oso ona da. Zer, azken finean buruak gehiago garatzen duzu. Nik uste, Bai, oso interesgarria da esaten duzuna. Eta gaur egun, zu jarraitzen duzu bertan okondon bizitzen, edo ze jende asko, behar bada horrela, bueno, ez dakit lan kulturaren munduan edo komunikazioaren munduan lan egiten duenean, jotzen du, behar bada, hiri handiagoetara, eta... Da ni be, adibidez, Bilbon 4 edo 5 urtez. Izan nintzen, Bartzelonan ere egon nintzen bizitzen, baina azkenean berriro nire jatorrira itzuli naiz. Eta adibidez, hori, zure ibilbide profesionala nola enfokatu nahiko zenuke, ze hainbat arlotan, ez? Zaude, bai, gehiago bezalako produkzioetan, ez dakit, bueno, sare sozialen munduan zure eduki propio egiten, baina uste dut beste jende batentzat ere bai edukia sortzen, nola irudikatzen duzu pizkator zure ibilbidea? Bueno, nire ibilbidea beti montaña rusa bat edo, da ez? Baina holan jarraitu nahi dut, zeren gustora nago. Nire eduki propioak egiten. Gero ere zinema arloan jarraitu nahi dut. Idazten nago, orain. Karta bat idazten nago. Eta gero ere beste pertsonentzako edukiak sortzen ditut. Agian
denbora falta dela eta ez dakit, baina nik uste hori azken finean utzi behar izango dut, eta nire ibilbide propioa egin behar dudala. Bai, bueno, podcast honen izena da, urrengo geltokia, ez? Pizka bat, orainari zinen erantzuten, ez? Baina bestela ere, maila pertsonalago batean edo, zein esango zenukezu dela zure urrengo geltokia? Bueno, nire urrengo geltokia gauza edo proiektu potolo bat da, baina ezin dut esan. Bueno, espero dugu orduan, gertatzen denean edo kontatu alduzunean, bueno, hemen ere kontatu alizatea, eta horren berri eman alizatea. Bueno, Nekari, pues, eskerrik asko, oraindik ez dugu amaitu, baina bai amaiera aldera egiten ditugula beti gonbidatuekin galdera labur batzuk, jakiteko zeintzuk diren, ez? Gure gonbidatuen gogokoenak hainbat arlotan. Orduan, bueno, galdetu nahi genizun lehena da, liburu bat gomendatzen bai guzun. El cementerio de los ingleses. Oso ondo. Zango nuke. Vale, eta abesti bat, edo kanta bat. Rosaliaren edozein kanta. Eta ez bakarrik oraingo kantak. Bere fan edo... Bai, betidanik. Berak ere badu, horrela, zuk aipatzen zenuen hasieran, kreatibitatea oso garrantzitsua dela zuretzako, horraian inspirazio iturri ere, bada ez. Bueno, eta film bat, edo serie bat, edo antzeslan bat, dokumentalen bat? Venga, denetarik bat izango dut. Film bat, Los Domingos. Dokumental bat, El caso de Madeleine. Antzeslan bat, Miñan. Noski. Gero, zer gehiago? Serie bat. Justo orain bukatu dut 65 días. Hola, intrigako ondo dago. Eta listo. Eta listo. Horia. Bai, eskualdeko txoko bat, aiaraldeko leku bat. Niri asko gustatzen zait, Menoiora igotzea, da bertatik ikusten dugun Salvada Mendizerraren ikuspegi hori. Oso polita iruditzen zait. Eta errezeta bat, izan daiteke sukaldatzeko edo jateko. Gazta duen edozer gauza, adibidez lasaña. Oso ondo. Astu zait, kulturarako espazio bat. Izan, hori aialaldean edo kanpoan ere bai izan daiteke. Jantziaren museoa. Errenteria dago. Oso ondo. Eta azkenik, hau pizka celebrea dena. Superbotere bat izan alko bazenu, zein izango zenuke? Oroitzapenak ez galtzeko boterea, hau da, ezakit. Noizbait beste bizitza bat bizi badugu, ez ahazteko puntuari. Oso, no? Bueno, eskerrik asko Nekari ratu honengatik, oso gustora egon gara, espero dugu zure bai. Eta bueltatzea eta kontatzea zure urrengo proiektuak ere, eta hori, eskerrik asko gonbidak benagatik. Zuei, placer bat izan da. Eskerrik asko.